Gure ekipajea aireportuan fakturatzeko orduan, zalantzak pizten zaizkia askori. Orain dela 2 urte horrela, uki genuen aso bat, maletekin. Maleta galdu, berandu iritsi, inoiz esperientzia desatseginen bat izan dutenak asko dira. Zema bider, sarritzen, baina bueno, beti agertzen dira. Espada bertan egunien, 3-4 egunera beti agertzen dira. Miramongo enpresa honetan badaukate irten bidea. Etiketa hau berezia da, momentu oro maletaren kokapenaren berri ematen du, eta ez dagokion lekuan baldin badago ere, abisatu egiten du. Edozein momentuan zein maletan non dagoen jakin daiteke. Orduan hobeto bideratzen da aireportuaren barruan eta galera murrizten da. Orain barrakodeak erabiltzen dira, baina arazo bat dute. Maletak jasotzen dituen kolpeekin hondatu egin daitezke, sistema berri honek ordea uhin elektromagnetikoak erabiltzen ditu. Pegatina puskatu du mugituko baliz, hala ere irakurtzen da. 3 urteko lanaren emaitza da, eta uste duten martxan jartzeko ez dela inbertsio handirik beharko, gainera aukera asko izan ditzake. Paketerian edo fabrika batean, produkzio linietan. Europar Batasunak finantzatutako proiektua da. Oso idea hona bintxantzeat, ez dakit honi arte zeinek ez da den pentsau, baina ez oso ondo.